Kaixo, Aitor Arregi naiz, kaixo guztioi. Zinema zuzendaria eta Moriarte ikustetxeko kidetako bat. Horten kameratoia gertu-gertutik biziko dut. Izango naiz, bialtzen duzuen lanen epai maikidetako bat, eta hortaz gain, online formazio berezia eskainiko dizuet kameratoira apuntatzen den guztioi. Eta mazio ordutan sortu beharko zuen film bat guk emandako gai eta ezaugarriekin. Film bakoitzak asko jota hiru minututa erdi iraun behar du eta noski euskera hutsean izan beharko da. Azaroaren 13an, arratsaldeko 8etan, filmek bete behar duten gaiak eta ezaugarriak aurkeztuko ditugu kameratoia.eus web atarian. Azaroak 15an, eguerdiko 12etan, asko jota, ez gauean, eguerdiko 12etan, behaldu beharko dizkiguzue film laburrak webunean agertuko den elbidera. Irabazleen berri jakingo duzue azaroaren 22an DKTO-ko zinema bileraren baitan. Lehenengo sari nagusi lortzen duenak 1.000 € irabaztiaz gain laburbira zirkuitoan eta demasa lehiaketa zailkatuko da. Bigarren sari dagokionez 600 € izango dira eta publikoan sari egongo da. Zidazu irakurtzen zehau pixkat luzia da. Dekeitik euskal zine bilera jaialdien barruan, publikoak bosketaren bitartez aukeratuko du gehien gustatu zaion film labura. Azaren 15-etik, 19-etik bilatzen zen da bosketa, eta talde irabazleak dekeitik asteburu pasa bat lortuko dut taldekin. Ba, urriaren 7-etik, azaroan 7-ra, osea, hilabete osoz, kameratoia.eus webkunean aukera izango duzu izena emateko. Eskatuko dizuegu aurkezpen bideoa bidaltzea nahi dugulako zautu Euskal Herriko zuzendari promesak, bueno, promesak eta realitatea direnak ere bai, noski. Bideo bat horizontalean egiten da. Vertikal, horizontal. Kasu honetan, horizontal. Ba, bueno, horrek urtean zinema bileran Lekeition zuzendari honenaren saria jaso zuen Izibene Oñaderra eta ni neu. Bien artean.